Arratsaldeko 7:29 ezustekoa eman zuten larun batean Amianok eta Eskirozek Senar eta Ugartemendiari 22-7 Lizarran irabazi ostean binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaskako bigarren jardunaldiko bigarren norgehiagoka izan zen larun bateko ura eta esan bezala gainetik pasazitzaizkien Amiano eta Eskiroz eta honen bestez bigarren puntua eskuratu zuten Irungo aurrelariak eta Makirriain Ezkabarteko atzelariak osatutako bikoteak. Partida hasiera oso berdindua izan zen, gogora ezagun aurreko astean batetik Senarrek eta Ugartemendiak erraz irabazi zietela Beasainen Peña eta Salaberriri, irabazi egin zieten Amianok eta Eskirozek Agoitzen Zubizarreta eta Arangureni. Gaurkoan partida hasiera oso berdindua izan da, atzeko kuadroetan indarrak nahiko berdinduta ikusi ditugu eta aurrean hala ere Amiano hasieratik ikusi da berezko txispa batekin. Gorka Ugartemendiak 6 arte eutsi dio partidari, atzean tarteka gainera Eskirozi bizkarra erakutsi dio, baina Beñat Senarrek ez ditu beste batzuetan izan dituen abaguneak eduki, izan dituenak bakarren bat edo baliatu du, baina gerora erabate deskonektatuta geratu da jokotik eta Unai Amianok partida bikaina jokatu zuen. Ikusgarria izan zen Unai Amianok, hasieratik amaierara arte egin zuen norgehiagoka. Saketik hasita, gero kolpez oso bizi ikusi genuen, freskotasun berezi batekin, eta aurrera egiterako garaian erabaki hortasun handia edukitzeaz gain, gantxoak bikain markatu zituen, txokoan bikain utzi zuen pilota, eta atzean ere jakin izan zuen Gorka Ugartemendiari nola jokatu. Esan dugu, Gorka Ugartemendiak 6 arte ongi eutsi ziola partidari, baina gero bigarren zatian oso bestelako jokoa erakutsi zuen, 12-6 aurreratu ziren urdinak, Eskiroz oso egoki atzean, eta gainera 6 aurrera Gorka Ugartemendiari bizkarra erakusten, eta badakigu Ugartemendia ezpada nagusitzen, atzeko kuadroetan sufritu egiten du normalean, eta gainera Senarri ere aurrean abaguneak ezin izan zizkion utzi, eta ondorioz, nahiko erraz joan ziren ostean, 18 esan bezala Amianok ez baitzuen behera egin, berdin jarraitu zuen, erakustaldia ematen, gantxo bat bestearen atzetik, Josu Eskiroz ere atzean oso sendo eta egoki, 18 eta 7 aurreratu ziren, eta azkenerako 22 eta 7 amaitu zen. Egia esan, bikote bikaina osatzen dutela, oso orekatua osatzen dutela erakutsi dute, Amianok eta Eskirozek lehen bi jardunaldi hauetan, eta Senar eta Ugartemendiak ere ikusten da, bikote indarsua osatzen dutela, baina aurrekoan erabat gainetik pasazitzaizkien jada partidaren nahiko hasieratik aldea hartu baitzuten, hala ere bikote ona osatzen dute, eta nik uste Gorka Ugartemendiak agintzen duen partidetan irabazteko posibilitate oso handiak eduki ditzaketela Senarrek eta Ugartemendiak osatzen duten bikoteak. Hauxe beraz, esan beharrekoa, esan dugu Amiano eta Eskiroz 2 punturekin liderren pare dira, eta Senar eta Ugartemendiak berriz puntu bakarrarekin jarraitu beharko dute, eta ikusi beharko da urrengo asteburuan zer gertatzen den. Gogoratu beraz, Amianok eta Eskirozeko 22, Senarrek eta Ugartemendiak 7 Lizarran.